Gaztelua salgai, 2400 metro karratu, 5 solairu, 4 dorre, 200 metro karratuko egongela tximinia eta guzti, 34 hektareako parkea. Prezioa, 10 milioi euro. Butruiko gaztelua salmenten ipini du Bilboko Inbisa enpresak. 2005ean erosi zuen, ekitaldiak eta iragarkiak egiteko alaukatu izan du, eta orain saldu egin nahi du. Gorka Pérez de la Peña historialariak ondo ezagutzen du gaztelu hau. 13. mendeko dorretzea goitik bera berritu zuen Kubasko markesak duela 120 urte. Europako gaztelu bitxienetakoa da Pérez de la Peñaren ustez. Es una gran referencia de la arquitectura europea porque es una apuesta novedosa y vanguardista. Amets erromantiko baten emaitza izan zen Butruiko gaztelua. Bi eragin hartu zituen Kubasko markesak, batetik Gaztelako gotorlekuena eta bestetik Alemaniako gaztelu dotoreena. Neogotiko estiloko eraikin paregabea lortu zuen.